Gaur burdin mendiak Villa Berdea. Bidegorri zatila. No lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco, Tabasco, Tabasco, lo del ojo era Tabasco, no lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco, Haupa handal. Zorika iztoa protagonista. lo dijo un artista vasco. Bueno, anatxe beste elementu oso ohiko bat, olako Villa Berdeetan, tunelak. Azkenean, Euskal Herriko orografia oso korapilatxu eta mehatzak mendietan zeuden eta mehatzetatik goikaldean zeudela, itxasora edo ibaietara mea guzti hori garraiatzeko, behartzerena, olako ingeniaritza proiektuak hau ez ziren korapilatxuenak, segun eta ze luzera zuten. Bueno, lehen aipatu dugu nola hor larenantza, aurrean daukat, Muskizeko refineria dagoen, Petronorreko refineria, gaur egunea Repsolena da. Badugu horretan bide bat, gaur egunean hori da Barakalotik Muskizera doan Renfeko Zerkaniaseko trenbidea, baina bere garaian, pentsa ezazu hori dela Euskal Herriko, ez dakit izango den, baina Euskal Herriko lehenengo trena. Lehenengoa ez bada, hortxe biliko da, 1886an uste dut, eta bere garaian Trianoko trena deitzen zitzaion. Horretxek eramaten zuen, hemengo mendietatik, Trianoko mendietatik, mehatzaldetik eramaten zuen, Sestaoko La Benedicta zerar arte, Darsenan arte, eramaten zituen, mineralak. Eta trenbide hori etzan pribatua. Beste guztiak agian Lutxana Mainin, Franco Belga eta guzti hauek pribatua ziren, konpainia pribatua ziren, minak ere alaxe ziren, baina Trianoko trena diputazioaren asan. Eta egiten zuena asan, kobratu, gero enpresariak eta trenbide hori erabili esaten, bere kargak, kasu honetan nerbiko itxasa ibeira eramateko. Bueno, horrez esaten du, bere garaian ere diputazioak honetxek ematen ziola diru gehiena. Espainiako, Estatu Espainoleko trenbiderik arrakastatxoena edo behintzat benefizio handia ateratzen zuena zen Trianokoa. Eta gaur egunean ere pentsatu, atzean utzi dugune Muskizeko petrokimika hori dela, gaur egunean diputazioari gehien ordaintzen dion Bizkaiko enpresa. Beraz kontu hauek eta garrantzia izaten jarraitzen dute. Bueno, eta trenaren 11 kilometroan gaude oraintxe, hau da Elontze izeneko leku bat. Eta hemen gaur egunean askorik ez dugun ez da apenas ikusten ezer, horrean bai dugula garai bateko zamaketa struktura baten arrastoren bat, eta esan dugunez, trenak egon bat zeuden, konpainia ezberdinek esplotatzen zituzten tren horiek, baina gerora etzen mehatz bakar batetik garraiatzen mea. Beste batzu bat zeuden, zonalde guztionetan eta banandurik, edo bat zeuden me hortik sakabanatuta, eta tarte batzutan aprobetxatzen zen trenbide ibilbide horiek beste meategi batzuetatik ere mea garraietzeko eta tren horietan kargatzeko. Eta hemen genuen olako dekadenillas deitzen zitzaion beste garraio sistema bat. Hau, bagonetak zian, kate batez eta loturik joten zian, eta dekadenillaseko ingeniaritza proiektu hori La Magdalena Kobazula dagoen tokitik etortzen zen 3 kilometro daude ararte eta Euskal Herriko luzeena zen. Así que pentsa nola mendila garai batean hainbesteko arbolarik eta ez zuela izango, hau dena eskin baten burua bezain rapatua zegoen,
eta justo hor, linea bat egongo zala, dena vagonetaz beteta, batzuk egorantza, besteak berantza, katez eta loturik. Eta, bueno, hementxe gero aprobetxantzen zen, guzti hori amengo trenean kargatzeko. Castaños auzoa, ja pixkanaka Gallartarantza hurbiltzen. Hemen badago beste merendero bat, oratzen dago, jende hemen auzoan eta ja parrilla gauza harpatua da eta parrillekin dabiltza, haragia erretzen. Eta hor, iaia badirudi eta rotondatxo bat dagoela. Bueno, Castaños auzoa, hementxe guk elantxoben ezagutu dugun sistema berezi horietariko bat zuen, baina lokomotorantzako noski. Holako, buelta emateko plataforma antzeko bat, eta hementxe justo tren aldaketa hori egiten zen. Tren batetik bestera garraiatzen zen vagonetak, eta gero beste bateri engantzatzen zitzaion, eta batek minerantzako, meategintzako bidea berriz egiten zuen, eta beste ja zuzenean kostaldera, edo kasu honetan, Nerbioi ibarrera. Bukatzeko ja, Gallarta parian gaude, baina Gallarta kontuz gero, Gallarta mugitu egiten dela. Gallarta ez dago, edo ez zegoen orain dagoen tokian. Eta, lehengo hiria herriaren kokagunea gaurko meategiarena denez, honako hau ere meategi horrekin, kontxa birekin, badauka zerikusia. Hain handia zen ura, pentsa, hasiera batean, zeru argian esplotatzen zen ura, eta gerora, minerala eta agotuz joan zen inean, beste kontutxo batzuk ateratzen hasi ziren zulo horretatik, eta ja horizontalian eta lurretik galeriak egiten hasi ziren. Galeria horiei arnaz bide bat emoteko eta horrelako kastilleteak egiten ziren, honek bazituzten olako ventilazio kontu batzuk eta polea batzuk ere imaginatzen dut garraia kontuetarako, eta Euskal Herrian gelditzen den bakarra da, honako hau. Tabasco, Tabasco, lo del ojo era Tabasco. Lo decimos nosotros.